Zuten baina aladun benetan. Yo te adoro, oh my love, ene mon amura, ez altzain iguingarri delako murmurra, betiko tuntun horrek behar din gezurra, edo beste egien estalgi maltzurra, zulatu didan neukan sineste apurra. Gabon eta ongi etorri denoi, urteroko saioa izaten da, eta urtero bezala ja frontoiko armailak beteta, horratzen zauzi zaudetenok ere hemen aurren badauzkezu eserlekuk, beraz, esei, lasai eta gozatu. Gozatzeko moduko saioa daukaulako gaurko honetan hemen, gehiago luzatu gabe bertsolarik aurkezten hasiko gea, aurkezpeni behar ez duenarekin, ezta? Herrikoarekin, baina Unai Mendizabal Jauregi, Alaia Martin Etxebeste, Maialen Lujanbio Zugasti, beste bat espero genuen, baina azken momentuan Iker Zubeldia Katarain, Andoni Egaña Makazaga, eta Sustrai Kolina Akordarrementeria. Datorren ordu terdi pasatxo hontan ahalik eta gehien gozatzen, hausnartzen eta hainbat zen egiten saiatuko gea, baina lehenik eta behin altxa seirok eta hasierako agur bana mesedez. Intxaurpetik kanpora ebitantxak egan, ez dakit urteroko gauza ez otedan, kanpoko bare eta karakolen eran, ia bertsoen bidez usteko gaigeran, berriz ere arrasto polit bat zuen gan, berriz ere arrasto polit bat zuen gan. Barruan nola sartu gerangu, hemen ez ilun ez hotz ez gandu, beraz elkartu elkarrengana, ta ez zaitezte banandu, ta ez zaitezte banandu. Urteko saio berantiarrena, beti hauxe da izan du, beraz fin nahi dugu landu, ea bertxotan frogatzen dugun, inoiz ez dela berandu, inoiz ez dela berandu. Zizurkil goiak zer dauka, entzuleak dozenaka, festaren azken egun honetan txirrikitxarraka, hankabiaka astaka, nekea eta erresaka, su artifizial onak behar du ona azken traka, su artifizial onak behar du ona azken traka.
Kaixo dan hori zea belera, ze bizi modu bizitzan, gu hainbestean deidazazue kantuan nola gabiltzan, gustora nator zuen herrira, irazun suplenten gixan, gaztetan danok nahi genulako, noizbait Jesus Mari izan. Gaztetan danok nahi genulako, noizbait Jesus Mari izan. Kaixo ta gabon zizurkilgoia, kaixo publiko noblea, sei kanpotikan etorri gera, bat otainon oinordea, orain zu arte jendea zegon, plaza inguruan gordea, gero guztiok onuntz errenkan, prozesioen moldea, ia sermoia egiten degun, apaizek baino hobea. Gabon zuri entzule bero da txalotan, dena erresagoa baita alakotan. Mil esker hartzearen gaur zuen besotan, hitzek egin dezaten egaka bersotan. Aizea eta arnasa dauzkan kasko hontan. Eta agurren ondorenen bertsolariei ofiziotan egiteko eskatuko jau. Azkenak handatu dezuten biok altxa zaitezte, Andoni eta Sustrai. Bueno, Andoni, Sustrai, zizurkilek 3.000 biztanle pasatxo dauzka, eta bertako udaltzainak zeate. Oain arte pistolarik gabe ibili zeate, baina duela 2 aste esantzun Josu Erkoreka segurtasun sailburuk, herri txikietako udaltzainek ere pistola eramateko lege dekretua prestatzen ari direla. Erkorekak obeluke, itzegin bare xuabe, egurra noiz kristotik da, udaltzain baten zutabe. Nola arraio egingo gera, hemen pistolarik jabe, orain artean moldatu gera, bate olakorik gabe. Orain artean dena zen sinpleagoa biztanda, ordea ailegatzear dago mudantzaren txanda. Ona edo txarra dugun ez dakit, baina egia esan da. Neure buruak beldurtzen nauni, pistola bat eraman da. Gainera derrigor omen, ez norberaren aukera, zizurkilen zertarako,
pistolaren bat atera. Horri ere men eginezkero, udaltzaingoan kaltera, geuk uste gabe eta pixkana, ertzain bihurtuko gera. Udaltzainok behar dugu, sare geruzen jostunak, konpondu problema txikita aguantatu astunak. Nik hitz eginez konpontzen ditut gatazkarik ta estunak, ta pistola bat ez aldu behar, beste armarik ez duna. Erkoreka santu plantan, bera ez alda pirata, pistolen kontu horretan, joan da urrutirata. Nik zizurkilen moldatzen dakit, gauzak alaxe dirata, gehienez ere aur barrabasei, belarritik antirata. Onartzen dut Barrabasa, izan leikela gaztea, ordea ez dugu behar gerri bueltako trastea. Bilatzen bada gatazka oro, pistolekin enpaztea, gero ezarritu umeak ere pistolekin jolastea. Hori agindu duenak, hausnartu beza, hausnartu, zizurkilen pistolakin, ezin ninteke hausartu. 11 aldiz diote goitik, ez hitze bidea hartu, ez hitzaile bat pistolarekin, ezin liteke uztartu. Arazoak ez aldira konpondu oi begiz begi, horrela ez baldin bada bihar ala izan bedi. Soluzioa pistola dela ez zait iruditzen neri, hemen dagona zentzu gutxita, testosterona gehiegi. Zatozte Iker eta Maialen. Bueno, udal ingurun segiko deu. Udaleko euskera teknikarik zeate. Zuen lanetako bada, herrin euskeraren erabilera bultzatzeko planak koordinatzea, baino, horrez gain, zuen lanaren parte ere bada, udaletxeko barruko langileek euskera erabiltzea sustatzea. Hau da, zuen lankideek lana euskeraz egiten dutela bermatzea.
Azken urteetan langile belaunaldi berri bat sartzen nahi da, denak tituludunek, baino garai baten baino gaztelera gehiago entzuten dezue bulegoetan eta pasilloetan. Pentsatu dugu irabazita geneukala jaguzia, naiz gure alde noiz nahi ipini legeak ta justizia. Ba espainolez egitea da gazte hauen kutizia, eta ikernik ez dut izan nahi pistoladun polizia. Gu teknikari beteranoak tabagenitun afanak, ea euskeraz biziko diren hemengo langile danak, baina gaztei zergatik jarri orain errudunen famak. Euskera hutsean egin aleizke administrazio lana. Gauza jakina egin leizkela asko kortan duten, baina udalontan irigintza den naiz aurre kontu bi urte. Osasungintza edo ongintza, beren asmo oien truke, eta euskara guzti horretan apaingarri hutsa dute. Azkar aldatu nahi gendun baina kontua doa, suabe, bandoak ere bizkuntzatan bidali beharren daude, edo bestela etorkinekin fallatu beharren gaude. Euskera hutsean ez da hemen aitzen, ez da irratia ere. Guk betik hasi behar genduken nik behintzat ala iristen. Bestela ez da gure gogoa goikargutara iristen. Gudaleko bilatosoak langile tristetan tristen. Ze euskararen kontuak ez du borroka grinarik pizten. Utzi helduak pakean eta joan behar gera atzera, ikastoletan ikusten dugu horren beste gertaera. Irakasleen maila batzutan zalantzazkoa da bera, euskera egiten dutela baino, ze mailatako euskera.
Euskara maila dena jetxi da bai hamarkaden junean. Pepe eta Voxen gobernu bat ez dago hain urrunean. Ta Nafarroan ere euskara egitura lurrunean. Beti bezala piztuko gera galdu zori dugunean. Euskera utxean zuan ondoan ipuin kontatuta lotan. Euskera etxean ganautratoan tabernan eta azokan. Euskera utxean kantatzen zuten, kantalditan da bersotan. Hizkuntza zenbat zabartu degun gure mundu aldi hontan. Zatozte Alaia eta Unai. Unai, ire etxe paretik GR bat igarotzen dek eta jende dezente ibiltzen dek bertan paseon. Baserri gehienetan bezala hortxe dauzkek zakur batzuk katez lotuta baserrie zaintzeko. Eta Alaia, gaur zizurkil ingurun paseo bat emateko asmon etorri haiz. Abitu haiz, GR ondo markatun zehar, baino bapaten, Unairen baserritik pasatzeko garaien, zakurren zaunka amorratu entzun den ezer ikusteako, eta ez haiz etxe ondoa hurbiltzen saiatu. GR-ek markatzen duen bidetik pasatzen ausertzen ez eta ingurua beira hasi haiz. Esitutako belardi batea sartu, eta horroa aurrea. Bapaten, Unairen ahotsa entzun den. Noski zertan abilen belar guztie zapalduz eta belardi erditiken barrena. Motxila eta biok elkarren sostengu. Begira arriskuan nolatan gaudengu. Gerre eginda nahi nun bide bat mantendu. Baina zure txakurrak gerre egiten du. Larai, laralai, laralai, gerre egiten du. Ta argatik antzera belazian sartu, kalekume hauekin guk aizen bat tratu, ederkin abari da ez disimulatu, bizitzan ez dezula segarikan hartu, larai, lararai, lararai, segarikan hartu. Segatik hartu hori edo zeren truke, lurra lantzeko behar badain beste urte. Hain belaze ederra edukita zuke, golf zelai dotore bat egin behartzen nuke. Larai, laralai, laralai, egin behartzen nuke.
Belaze bat bereizten balekisikira, ezkerrera hartu partez dua eskubira, zukalekume horien pausoen neurrira, belaziak lokazi bihurtuko dira. Larai, lararai, lararai, bihurtuko dira. Naizta bidean sortu, dozena bat putzu. Zure katiuskekin ez da arriskutsu. Abegikor goxo sumatzen zaitutzu. Betan breakfast zeo zer eskaintzen alduzu. Larai, laralai, laralai, eskaintzen alduzu. Belarra jan ezazu badezu gustua, hau ez dugu hotelanien aizkaikua, bertan loeinez pasa nahi bazu gaurkua, mastinaren txabolan badaukat lekua. Larai, lararai, laralai, badaukat lekua. Hori birgaitzeari behar diozu ekin, atera nahi badiozu behar beste etekin. Banoa zuk bidali aurretik beinepin, baina egin argazki bat zure behi horrekin. Larai, laralai, laralai, zure behi horrekin. Beia txuri beltzatan ninago erreta, ataritikan pasa baitzaigu lasterka, segi zuri gorriei jarraituz errenka, zeren hemen gorriak ikusten zaudeta. Larai, lararai, laralai, ikusten zaudeta. Andoni. Bueno, Andoni, puntu batzuk, pertsonaje publikoa aiz, bertsolarie, gidoigilea, idazlea, azken urtetan berriako zutabegilea de bai, eta hortik abituta puntu batzuk. Iritzia emateak badik bere zama. Beti kontuak hartzen ari zaidak ama, baina hori izaki nik daukadan lana, beti kontatzen diat pentsatzen dedana. Ze ordutan esnatzeaiz hori idazteko. Eguerdian danikan eztek ba usteko, esneari kolakau pixka bat nazteko, zazpitan jaikitzen auk gozea azteko. Bi aldiz baliodik Andoniren hitzak,
Hortan feliz gubiok urrutik gabiltzak, utsa balio diat badizkit peskitzak, bestela iritziak hemen bildu hitzak. Andonik esan zuen eta ala bedi, Bide horretatikan Felix etzak segi, naizta sermoia sarri egin nik luzegi, nik idatzi arraro iruitu zait neri. gai arriskutsuei aurre nola egin. Gai arriskutsurikan etzaidak atsegin, ondotikan pasatu edo egin iskin, ukituta bezala konsidera dedin. Ta ik gai jartzaile hoi aldiguk beldurra. Denborakin joan zaidak lehen nuen apurra, batzutan zartakoa urrena egurra, hainoiz iritsikote da azken agurra. Eta azkena, aplikatzen aldituk ik esandakoak. Konseju hoiek dituk on izandakoak, denak txusen eginda denak guapoak, hori soilik eiten dik gure jangoikoak. Eskerrik asko Andoni, oainean ude eta hartu arnasa eta lasai gehatu. Ator, sustrai. Bueno, sustrai, ire aurrarekin igaro dituk ohera sartu aurreko azken 15 minutuk, eta bera ohean goxo-goxo utzi osten i ere ohera sartu haiz. Denbora gutxira hartu haiz ordea, zerbait gertatzen nahi dela haren logelan. Ohetik altxa eta bertaratu haiz, erdinegarrez sumatudek. Zer, galdetu diok, eta beldurra aita erantzundik. Kontatuko aldi dazu ipuin bat nila saitzeko. Lorik hartu ezin da, zeunden arrastian, gogoa aitatamak duten argazkian, otsoa etorri zaizu, gaizkia gaizkian, ta kili-kili egin, bioinen azpian, baina negarrez hasi, zara oegian, ta malkoa berantza, astean begian, izu geratu zara, gehiegikerian, ni ikusi bainauzu, bere aurpegian, ta deika hasi zara, negarraldi baten
ea ipuin batekin konpondu nezaken, nola hasi behar naiz zintzoki esaten, otso oro ez dela gaiztoa izaten, naiz sartu naizenuken, otsoan larruan, enatzaizu hasiko, seme amarruan, izan gorrotoan zein, izan amorruan, denok daukagulako, otso bat barruan, horrexegatik seme, negar lasai egin, lo hartu ezin baduzu, ametsari ekin, ni hortxenago baina garbi gera dedin, moldatu beharko zara zure otsoekin, baina lokartu aurretik ezaztu bizitzan, batzutan zutituta erori gabiltzan, bezala segizazu gaur arteko gixan, ta beldurri izateko, beldurrik ez izan.